focus, man. Euskaraldi Clash. Azpimendeko gauean gaude, gure loreetan sasi. Pertsona mugitzen du, interesak bitxia da sentitzen dela erratea. Normala da kontatzera telebistara joatea. Kamarak denetan izatea, polizientzat reality bat da gure intimitatea, sexualitatea. Bertsolari beti izan dute batak edo bestiak alako joera bat, nahi bat, pixka baita ere musika munduan sartzekoa eta kantari izateko ere bai. Saiakera hori bate paino gehiago egina du, lehendik ez. Eta orain, ja rapa hemen dagoen ezkeo, eta bertsolarik badute nola esango nuke beren teknika dila medio eta bere nolabaiteko naturaleza dela eta izjari hori badute, eta nik uste batzuei oso ongi eta horreza dela estiloa, rapa hau ez, beren kantu protesta kantua egiteko ez da. Sentimendu hotzak dardarka, ezin ahaztu izan ginana, zura zalean nire atzamarka, bina plazerra gure bide bakarra. Gertatzen dena kulturalki, etortzen direla, halako balore deturiko heziketa mota batzuk, non ikusten diren zonbait gauz gizonentzako bakarrik direla, eta emakumendako beste gauza batzuk, hori dena, gertatzen dena hori, pixkana baita ere bidea egiten ari dela, eta nolabait esateko desagertzen ari dela gauza lauso hori, ez da, eta gauza zikina esango nukenik, ez? Nolabait esateko, ez? Ero, nagusi, drogak, armak, bang, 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 bang. Zein da zuen eroia, zein da zuen maixoa, zer dio jendeak, zer dio tesoroek. Azkenean, zer da komunikatu? Modu bat edo besta komunikatu. Batek keinu egiten du eta bestea berriz keinu horren ordez gauza beretsu esateko beste keinu egiten du. Ez dakit, hola da ez. Azkenean, arte munduak ematen ditu posible hori denak, ez da. Da, gero oso importantea, gauza guztietan bezala libertadea, askatasuna, baina bere buruarekiko. Horren arabera, filtroa baldin badak geure baitan, generalean agertzen dire gauza batzuk, askotan topiko direnak. Filtro hori ez dagoenean edo askatasunaren araberean, baita ere emana izaten da bihar bada haratago doana, ez da? Eta inarroste bat gehiago sortzen da, ez da? Azkenean adirazi da, ez da? Zergatik adirazten dira gauzak eta bar. Nahi bat dugu, nahi ez bat dugu, beti pentsatzen dugu, eragina izan behar duela adirazten dugun horrek, ez da? Eta horrelako zerbait da. Azkenean, artearen mundu hori da, ez? Eta Bilbo garaikidea, 21. mendean, gezurrak bidez luzea, 21. mendean, aldatzen doa gizon, aldatzen doa emakumea, esitu no haces como, musikara hipolita cambiando de dirección. Ben ikusten dut alako nahi estetiko bat horretaz gain badela. Eta horrenik ikusiko dugu olako musika sinfonikoa edo olako zerbait tartean delaik, da gero hitzak suge baten moduan sartuko direnak zentzu hortan, ez da? Nik uste hortik pitinka baita ere adimenak dei hori ba otea dauken, ez? Ikusten da, hemen ere, eta lehen entzun izan ditu baita ere, ez da ritmoa bakarrikan, baizik eta baita ere hor koro batzuk eta ura eta bestea eta musikaren nolabaiteko anpletasun horren barruan ere egin izateak ematen diolako alako puntu sorgintzu bat baita ere, ez? Bai du kutxikeria, biznesak txarto doaz legeak nire gain ez naiz betikoa joa zenetik malkos blai. Zuetan hil ergailu baten Bikote bat bere gelan eta hor dago, eta, bueno, ez dakigu zer dauden, amodio egin aurretik edo geroztik edo lotara aurretik edo nola dauden, ez? Baina, bueno, hoi dana, gainagarregun, hoi da, ez, pixkat etxetikan, egiten aldia gauzak, ez? Gizakia da nola behizateko represio ondien, represio historiko baten ondorioa da, hor dago. Eta horretik dago hain hartaldetua, alienatua. Orduan, gauzo dena bakarka jendea iten hasten denean, eta gero lehioa irekita, lehiotik kanpoa bilatzen dituenean, adierazten du, ja garbitzen ari dela, ez da? Zauri dena, ez da? Gaxotasun hori dena garbitzen ari dela, ez da?
oso ona da. Nik uste psikiatrek eta biolodak baino gero lan gutxillo izango dutela. Horlako asko iten bada. Benito, trapak behar zaitu.